Bueno, zu ibiltzezea coach lanetan, ezta? Bai. Eta, bueno, coach, eta giore bai, aholkularia zea, ezta? Bai, mentorea esango du. Mentorea. Kirol mentorea, bai. Ados. Bueno. Bai, ezberdintasun bakarra coach eta mentorea dek, coach batek ez dikela esatengo inoiz ikzien berdeken, baizik eta ire galderak, ere irantzunak aurkitu behar dituk ikan. Vale. Mentoreak pixka bai dirigitzen dik. Vale, ulertuta. Bueno, eta Asier, eta zure lanak zehazki zertan datza? Nola hasitzan hontan? Bueno, nire lanak datza, nire gana etortzen dira ezkirolari bakarrik, pertsonak ebai, neuneko 50-50. Vale. Eta persona guzti, gure beti helburu badakagu, ez? Eta, helburu hori lortzeko bidean, nik laguntzen dut, izan daiteke kirol helburu bat, o izan daiteke helburu personal bat, o biziko edozein helburu, nik. Eta guri gaur egungo gauden egoeratikan helburu hortara normalen gure beldurrek, ez? Azkagun beldurrek da limitatzen gaituztena, eta lantzen dut beldur horiek kendu, gestio emozionala egin, eta gure errendimentu honen atera, bai kirolean da bai eguneroko bizitzen, helburu hori lortu ala izateko. Eta pixkat nola hasi izan, ni 2022 arte pelota ia nintzen, eta urte bat oso txarra inda gero, uste baino lehenago bukatu zitzaiten bidea, eta nire espektatiba zen, pelotari izan alik eta urte gehien, da gero soinketako irakase, hoiz izan ikasetan aukena. Baina barrun sentitzen nuen, nahi gertautako horrek arnuela asko beste kirolari askori lagundu. Eta orduan, formatu nintzen coach bezala eta gaur egun arte. Izeatik ik zenbat urte azkak, Asier, guantxe hor bereze euki alko guane, guantxe guandikan hor buru belarri txapelketetan, ez da? Bai, adinez bai. Eta segertatu ban burua, lesioen bat? Ez buruagatik. Bai, nik uste, lesioak bai, baina batez ere buruan, ez nuen ondo jakin gestionatzen espresioa, espektatiba hondik, nahi eta ezin bat ez, pixka da obsesio bat, obsesio puntxu bat, perfekzio autoexigentziako bat, eta... Horrek azkenean atziaitik, ez da? Nahi perfektua izan, eta perfektu baino inberdiu lan hain, goxatu eta aurre hain, ez da? Hori dek, azkenen saltziz bukle baten, ostras, goizetan entratu, atxaltan entratu, eta generatzen dugu ere burui presio bat, eta azkenen nahi horret, gehizko nahi horrek iten dikenak motxila hondi bat, eta gero partiduko garaien, honek hau txagotzia, o tensionatzia, eta irrerendu du ezatatzia. Eta, Asier, nola teitzan situazio hortatik, nola izan nuen nire irtera hori? Dana bertan bera utzi guan, etxian sartu izan logelan da ez zuan ez erriten, o nola izan nuen irtera? Kontratua bukautakoan esaten dek? Bai, kontratua bukautakoan, nola... momentu gorra izan nituen, ez? Txikitatikan ametsoi daukek, txikitatikan hori indek, ez? Pelotan eta gila nik ikasketak eta banazkala, eta ja, IB findan auken, kapare bai irakasle izateko, eta hor banakan, ez? Baina momentu gorra dek zatikan, ik ordu arte, kirolari batek hortan daunen pentsatzen du, hoi gabe ezin dula zoriontsu izan. Bai, hoi gabe... Eta benetan bai dekla momentu barentzako lurra jo nuna bezala, o ondo ikutxu nula esintzuna. Eta momentu gorrak izan zian, baina beti esatuna, hor bi aukera azkazu bizitzan, ez? Hor mantenitxu, o beti gora inda. Ni garbinakan ja berago ezin hilagun. Hortikan, zintzen formatzen, eskola honenetan, geho Inglaterrara bai jo nintzen bidaian, Crystal Palacekoan futbolistak inda bai ikasteko nola erakusten ziten, eta gero, bueltan nintzen da, praktika, eta gaur egun arte. Ona. Eta, gero adibidez, ikeukan kursuak eta coach izateko zein nituan? Beste kurso mota batzuk, o beste norabide bat hartu guan, o nola ikaste coach izateko hori barruan eramatek? Ni beti zede barruan eramatitela. Bai, ez da? Bai. Nezbadek ikbizi izan, oso zaila de coach batek. Beste batei ateatzia zulo hortatik ez da? Bai, ni gala pentsatzen denetzat. Hoi, azkenen ezbadek ikbizi... Ja, ama esteken batek esplikatzia bezala iriumia nola euki berdeken, nola zaindu berdeken ez da? Teoria erresa izate, baina bertatik pasaekenak erresago... Bai. Osa, askotan nik zaten, nahi beti gustatzen persona bat negana etortzen daren lehenengo sesio bat ebaluatzea, eta ikustean ni benetan lagundu aldioten, ez behizu lagundu, esango ez dut honen ajun, o besteran ajun, baina hori aseguratzea. Zatikan, askotan ikusti dute jendetu, ni psikologo najun nintza, psikologo deportibo, psikologona, eta ez zaten funtzionatu.
Irikin biharra ez da? Bai, eta psikologo asko, teoria badakite, bai, teoria, baina ez badazu bizituzuk hortik ez bazea pasa, teoria jakiten ni beti erresa dela, baina hemen ekintzak balio dute aplikatziak eta gure realitatea sortzen da. Eta iri zer ekin zilan hortik ateatzea? Nola berpiztu itzan, nola ikusi guan? Ire bai kotxoen gana junu itzan? Bai, a ber, ni leheno gaztetan nintzen antikoutx bat. Bai, hoi gezti ezertako balio. Dindarra balioek eta gezti ezertako balio, Hemen emaitza balioitek. Kemena. Hemen emaitza balioitek eta, bueno, beti, gurasoke bai baserri girokoko dia, baserrin jaiotako, ku asko biltzen ginen hor. Eta ni bera, ez zitek deus balio, ez? Daino, gero, beti iristea puntu bat, kezuk ja nutrizioa topen batezu. Entramendu ja, ikustezu, gehiago ezakazola, teso. Burua de landu barko dit. Eta lehenengo coach horrekin gaina, psikologo portuakin, esperientzi txarra okinin, zatik gana esatik, hostia, tengo que estar más concentrado, tienes que concentrarte más, ez? Eta hi, orduan da gehiago pentsatzen dekenen partidu baten, okerrodek, porque ni neburu, mira, konzentrate. Ez que, egon bardekenak fluitzen, egon bardekenak gauzak naturalki egiten, ez? Eta hor, gauza zorionez, gaur egun, zede gauza asko ikasi nizkin nola ez dian inber. Nik nizkin akatsa asko. Eta gero beste coach batzuk, bai Joseba del Carmen ez dautu nin, John Ram golfistan coacha, arek asko eakutsi zian, asko. Ni Manoli Barrondo realeko mentorea izan dakoa, arek asko eakutsi zian. Eta hoi esker emanin bulta bai. Ze ona. Bueno, hor, guain hori, puxketetan nin. Vale, Asier? Hori. Aurrenengo kortia izatek, gainean jarri, hori, guendikan, bueltak aibiltzek eta azan nio borobilak eta aurrenengo mosketa hori peligroso izatek. Gio ja behin erditi moztutakoan, ja ondo. Behatze ez dio moztu, Oidek. Eta gero Josua, hemen eidek nolako txikikitia? Oidek, hasi niobe, oso ondo. Eta, orduan, gero bai ikusi guan, coachak oso baleagarria ditukela, ikusitan ire balekoa izango itzala coach bezala, eta noiz hartzen dek desizioa esatekela, guain nia jarriko nau coach bezala, ze ikasten dek, ze kursoen bat iten dek, zeo zeiten dek, ontan buru belarri jartzeko? Nik ikusi baino gehiago itziaken ikarri gustatu, eta ez bakarrik kirolako, bizitzarako bat ez. Coaching mundua eta nire izatezian, irakurtzak liburu hau hilabete baten, o bilabete. Ni 15 egunen ja irakurretan da, maila gehiago. Eta gustau intziaken ikaragarri mundu hau. Zeratik, azketan ez gaitu kontziente, baina gure errealitatea, bai, ematei suertea, o nahi autokatu zaia bizi hau berez guk sortzen dio da, guk ekintza bati zerbaiti bai izaten nahi gehenen, beste ate batzuk izten nahi gehitu, bai? Eta gure konportan modu batera konpartu da horren dituta, emaitza batzuk lortzen dizko, gu gaituk sortzaile, ez? Gure bizitzenak. Eta ordun bukatu zanen, betikoa, ez? Lehenengo etorz ezkizu, beldurrak, eta etxia osita, eta hipoteka, eta, paro, azken kontratu gokatzu, paron zaude, eta, zure amak bere ongi izaten, ez dizu, hasi kurriko numa bialtzen, praktikak indan azkan soinketako irakasle bezala, nun baiten ikastolan bateno hartuko zaitxue, eta hasi soinketako irakasle bezala, ostako ikasizula. Baina, barrun zerbaitek esateziaken ez zuela hori bidea, ze azkenen hilorari bat kontuatze bai txiki-txikitatikan helburuk nahi dizkik, eta helburukin itendik lan, ez? Txiki-txikitatik, eta soinketako irakasle ikusten bai, polita, lan polita, seguru eta bar, baina aspertu bezala ingo ninula, igual ez da egit, urteek aurrea junela. Eta behar nila zerbait, helburukin eta amaierarik etzina, ez? Eta momentu ungorra dek, ez? Porque esate, nik momentuetan pentsatzen nien. Eta guain galdu india, tikasitako dana, pelotarea, esateko, zerotik azibia, ni pelotan, ni gara hartzen uste nien, frakasatzen dit, kontentu egatu nahi, eta baina nik zeni izan bartziot, nola pentsatu hori. Ni zeni laundu bartziot, ez? Hoi joan, nire gara harteko, eta, hoi azkenen da lanketa bat, resinifikatzen dek, nire iraganen ze gertatu zaiken, eta ez tek frakasatu bena izelako, bezik eta gauza asko gaizkin ditutelako, badakit nola ez. Gertatu dian bezala eta aurra betu biatek azkenean, ez da? Nik esan gaizki pentsatu nulako momentu askotan, nulako jakin gestionatzen egoera asko, horri esker ikasi dut, horri esker dakit nola ez dian inber gauzak, eta nola egin behar ditxuk, nire dauketa aukera
lantzeko, eta gero ez dituzuna, hasi eta orduk sartu, jendea emaitzak ikusten hasten arte, eta azken emaitzetatik bizigea. Baseona, guk coach batekin eba egin genuen, etxian lana, argina non, transizio baten nola ama eta aitak semei pasa enpresa, eta hor baki, amakera batea ikuste zizkin gauza, baina gu gatu bergintuan, orduan gu gure era nahi genizkinin, amak ezitzako guztara. Azkenean, coach bat, gero, nahi batzuk gintuan, ez dira unai etortzia, beste batzuk etortzen behako beto, eta azkenean onura iteik zatikan. Beste ikuspuntu batetik esplikatzei gauza nola ziaken, nola eken, beste etxe askotako historia zeskik, eta azkenian danok antzekotasun asko zekao. Zalantze gabe. Zalantze gabe, eta orduan, iten dekenak ikasi, gero anai bakotxat behan nakin geratu guan, interesantzen nakin behantzako, baina egia zan oso aberazgarria, dakin batei entzutia, zenian erakutziteik, eta beha olako kasu askotan egon dek, eta iria bakarraek, basekiu kasu bakoitza desberdina dekela, baina antzekotasun askokin da aski. Eta dakin batekin, beti begi gite izkizu, eta beste era bate ikusten dira, gauzak, hala da. Azkenen ikesten dena, errealitatea norberak ikusten dio, guk ikusi nahi du bezala. Ez teko horrela, benetan. Zatikan, hau modu bate ikusiko, eta nik egoera berdina beste modu batea, orduan, bakoitzak ikusten dik. Era batea. Modu bateo bestea. Ona txarra zer dago, ez? Eta i aldatzen baiz, barrun, ikuspuntua, ja errealitatea horrek aldatzen dek. Dudik gabe. Beti barrutikan izaten dek.